Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, berretzaile bera duten berreketen biderketak eta zatiketak egiteko modu alternatiboa ikusiko dugu. Eta zergatik alternatiboa? Halako biderketa bat daukagunean, egin dezakeguna, beti, zer da? Alde batetik lehenengo berreketaren balioa kalkulatu, bestetik bestea biderkatu eta emaitza lortu, ezta? Hau da, 3 karratu, 3 bederatzi, 2 karratu, 2 bider 2, 4, bederatzi bider 4, 36, bai? Baina, ikusten duzuenez, berreketa hauek berretzaile berdina dute, ezta? Kasu hauetan, formulatxo bat aplikatu dezakegu eragiketak errazteko. Eta zein da formulatxo hori? Bi berreketen berrekizunak haien artean biderkatzen ditugu eta berretzailea mantentzen dugu. Baliokidetasun hau aplikatuz, zelan egingo genuke lehenengo adibide hau. Berrekizunak haien artean biderkatu, berretzailea mantendu, 3 bider 2, 6, 6 karratu, 6 bider 6, 36. Ikusten duzuenez, emaitza berdina da. Hau askotan erabiliko dugu eragiketak errazteko. Adibidez, biderketa honetan, lehen bezala egin dezakegu 2 kubo 8, 5 kubo 125, biderketa egin eta emaitza lortu. Baina, formula aplikatzen badugu, ikusiko duzue askoz ere azkarrago lortuko dugula emaitza. Formula aplikatuz. Berrekizunak haien artean biderkatu, berretzailea mantendu, 2 bider 5, 10, eta 10 kubo 1000. Gauza bera gertatzen da zatiketekin. Bigarren adibide hau. Zatiketak egiteko beste formulatxo bat daukagu. Lehenengoan bezala, berrekizunak ezberdinak dira, baina berretzaile bera daukagu. Beraz, parentesi artean, berrekizunak A zati B eta berretzailea mantentzen dugu. Horrela, bederatzi berdau zati 3 berdau badaukagu, bederatzi bider bederatzi bider bederatzi bider bederatzi egin beharrean, ze egingo dugu? Formula aplikatu. Parentesi artean berrekizunen zatiketa, bederatzi zati 3, eta berretzailea mantendu. Bederatzi zati 3, 3, eta 3 berdau, dakizuenez, 81. Hau izan da guztia. Gogoratu, web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.